Martxan proiektua, Donostiako Udalak eta Mondragontim Akademik elkarlanean antolatutako programa bat, Donostiarrek euren proiektuak martxan jartzera animatzeko. Eta hau nola egiten dugu, lau hilabeteko formakuntza baten bitartez. Formakuntza horretan badaude tutorizazio saioak eta baita tailer batzuk ere bai. Martxapera aurkeztu daitezke mota guztietako proiektuak beti ere eragin bat hirian bertan aplikatu nahi dutenak. Maider naiz, nire proiektua martxapen izan zen jolas bat egitea eta intentzio, hasieratik oso ideia argian ekan eta martxapen itxigintzenan abanikoa ere zitzaiten eta hortik ikusi nituen aukera berri gehiago nitula eta oraintxe bertan apartatuta dakaten arren etorkizunari begira intentzioa dakat jarraitzeko eta benetan merkaturatzeko. Barrexerka da... berriro esan. Zaila da zerren Barrexerka. Barrexerka da humorezko antzerki eta esketxak uztartzen dituen ekitaldi bat egiten dugu, gonbidatu ospetsu batekin parte hartuz edo. Eta pixkat martxapen sartu ginen proiektu amateur hori edo horri egonkortasun bat emateko. Eta bertan konturatu ginen genitula puntu ahul batzuk eta garatzen eta haiekin harremanetan lortu dugu puntu ahul horiek gainditzea edo pentsat puntu ahul horiek gainditzeko aukerak ezagutzea. Kalean bizi Donostia hobetzeko proiektu bat da, Donostiako espazio publikoak zehazki. Maian eta biok egindako proiektu bat da, eta biak jarri ginen kontaktuan martxapekin eta programa honi esker lortu duguna da auzo desberdinetako elkartekin harremanetan jartzea eta dirudienez gure lehendabiziko prototipoa egingo dugu urrian, egian, 3 astez eta oso postika da. Zure ideia ez badukazu guztiz argi nola egin nahi duzun edo nola bilakatu nahi duzun proiektu, lagunduko zaitu pixkat bide hori markatzen eta bestalde oso argi bat daukazu ideia, lagunduko zaitugu pixka bat lehenko paus horiek markatzen, martxan jartzeko. Formakuntza amaitzen denean, egiten dena da proiektua udalaren aurrean aurkeztu eta bertan erabakitzen da ze laguntza den hoberen datorkiona zure proiektu.